Eta beste garapen bat, geokokapenarena, edo beste kontzeptu bat oso importantea. Egia da, esan dugu moduan, irisgarritasun horretarako, legalidade alde legalarena behin garatuta, teknikoki atera inbar ditugula, baina baita esan inbar dugu zerrekin dagoen erlazionatuta, edo nun gertatu den gauza bat, edo nun eman den, edo nun dagoen. Beraz, alde horretatik, urteak dira, herri honetan, hainbat plataforma, hainbat erakunde, justo gai honekin, hau da, georeferentziarekin lanean dihardutenak. Bai, garapen desberdinak egiten, eta horren adibidez, orain ikusten duguna, B5 Foru Aldundiko lurralde antolamenduko departamentuak garatutako bilatzaile geografikoa, baina bestetik, beste tipoko batzuk, lehen hasieran aipatu dudana, Tanzania bat, edo Euskal Herriko soinuak jasotzen dituen soinu mapa bat, zergaitik ez ere, Donostiko udalak Google Earthen egindako garapena Donostia bera 3 dimentsiotan jasota eukitzeko eta beraz alturak kontrolatuta eukita beste hainbat garapen egin ahal izateko moduan. Eta nola ez, elkarlanetik ateatako proiektu bat, areta indar gehiagorekin orain garatzen ari dena, benetan relevantea delako Euskal Herriarentzako, da dela Euskal Herriko ahotsak jasotzea. Elkarlanean, kutxa badiarduko elkartea eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren artean. Izan ere, herrien mapa eskuratu nahi dugu. Onura guzti honetatik, Zarrailtzula aurrean neukan amorru hori ekiditea, ez eukitzea. Ni area iritsi naiz, ezin sartu eta amorratu egin naiz. Batez ere, banekilako aurretik zertzegoen barruan. Eta aldela, nahiko nuke gustatuko litzaideke, etxetik atera aurretik ere aukera eukitzea. Jakiteko, ezta? Baina bestalde, eta orain erakutsiko dizuedana, proiektu asko zabalago baten, garapen txiki bat den arren, eta ikerketa atal baten linea bat den arren, nahiago nuke bere momentuan area jo nintzanean, Pagoetako zulo hartara jo nintzanean, garapen hau euki izan banu. Norbait egitzen gudu orain, pentsatzen dugu. Gipuzko Esfera proiektuaren atal bat dau. Aurkeztuko duguna. Mapan begiratuko dugu. Hemen gaude, Iturriotzen, 2 multzo daude, bata San Juan, Baseliza, eta bestea hemen Benta, Zarra. Beraz, zerrenda begiratu ezkero, ikusten dugu materialak, adibidez hemen bertan argitaratu zen artikulu bat, Iturriozko bentari buruzkoa, eta gero beste gauza batzuk, argazki batzuk, adibidez hemen interesgarria da ze ikusten duguna da barrukoa, elizaren barrukoa, beraz izpiak nolabait implementatzen dira, aldarea, eta audio gida nahi izan ezkero baitare. ¿Qué tal el viaje? Ha sido muy largo. Espero que os haya molado el paisaje montañoso. Garapen hau, Nanzik ondoren kontatuko dizkigunekin konparatuta oso txiki gure eskalan gelditzen da, baina espero dugu aurrerantzean garatzen jarraituko degula eta guztion eskura utziko dela. Hori bai da gure hasierako abia puntua. Beraz, esaten nuena, edukia partekatuz, esaten nuena edo izenburua ez, jardunaldiarena, edukia partekatuz ezagutza aktibatu. Hori da apur bat egin nahi duguna, baina garbi dago, hau elkarlanetik egin beharra dagoela. Zuek gehienok, gonbidatutako asko eta asko, euskal kulturgintzan aritzen zeate, plano desberdinetan.
batzutan edukiak kudeatzen eta beste batzutan sortzen. Eta garbi daukagu, elkarrekin ez badegu egiten, mapatik desagertu egingo gehala, da mapa asko ikusi ditugu hemen. Beraz, gonbidapena egiten dizuet iraietik aurrera eramango dugun parte hartze prozesu batera, justo linea honetan proiektu konkretu batzuk identifikatu ahal izateko. Beraz, nire partetik besterik ez, eta mila esker.